Kaixo, gaur egingo dugu platera pizza izango da, baina pizza veganoa. Erabiliko dugu gazta vegano bat. Gazta hau oso aproposa da pizzarako. Gomosoa geratukoa eta kremotxua. Emango du mozzarella dela. Hortarako botako dugu sua a tope eta botako dugu azukre gabeko soja esnea. Botako dugu gatza. Eta garagardo legamia. Hola nahiko, gero ikusiko dugu gehiago beharko du nahi. Orduan, utziko dugu desegiten eta irekiten. Hemen daukat mandioka almidoia. Hau ez da maizena, da mandioka almidoia. Eta ingoetena da desingoet ur pixka batekin. Eta nahaztukoet ondo esegiteko. Azten ari da, legamia desegin da, baita gatza ere. Erekena hasi da. Orduan zeingo dugu, botako dugu pixkanaka eta bueltak ematen. Almidoia, ikusten zuen nola gatzen pixka gehiago. Ikusten duzuen nola gehatzen da tantxa bat, gehiago, holaxe. Hau ikusten duzuen gomosoa gehatzen da, eta orduan egin behar dugun momentu honetan da limoizoku pixkat bota. Garraztasuna emateko gaztari. Holaxe. Eta badegu gazta prestauta. Hau hozten utziko dugu. Eta jazta. Hemen daukagu irina, kasu honetan da irina integrala, espelta irina. Honi gatza gehituko dugu. Legamia, hau da legamia liofilizatua. Hola nahiko izangoa. Oliba, olioa. Olioa virgen extra betikoa bakizue. Eta orai, ura. Gehituko dugu, ez gehiagi, gero ikusiko dugu gehiago behar dugun, orduan nahaztuko dugu. Argi da gaur ikusten da gehiago beharko dela, orduan gehituko dugu. Orduan landuko dugu pixkat. Nahiko ura dauka. Eta landuko dugu pixkat masa lehortzeko. Pare bat minutu landuko dugu. Ados? Bueno, ja landu dugu pare bat minutu eta
eskatzen da. Orduan hau dago ja, reposatzeko ondo. Orduan zeingo dugu, tapatuko dugu, zapi batekin tapatuko dugu, eta utziko dugu leku bero baten, edo epela, doble apustu arte. Ni pentsatzen ordu bete. Badugu masa prest, boteko dugu irin pixkat, hemen, eta botako dugu masa hor. Agian hau gehiago izango da. Masa prest. Lehenengo daukagu hemen tomate raiatua. Tomate raiatu dexente jarriko dugu. Ja labea daukagu ja 200 gradutara ja piztuta. Barazkiak banatu gainetikan, hau dira baratxuri freskoak, brokolia, terroiamen, kalabazi, kuiatxo bat, piperra, tipula, perretxiko batzuk, dena salteatua. Baditugu ja barazkiak ondo banatuta. Orduan orain zer, gazta, ituna dagoen gazta hau, uste ja, hola ondo dagoela. Gero, oreganoa nola ez. Oregano pixkat. Eta gat pixkat ere, egitikan ondo datorkio. Azkenik, oliba olio tantxa batzuk. Eta badegun gure pizza prest. Orduan, orain utziko dugu 10 minutu hemen, eta gero ja labean sartuko dugu, beste 20 minutu egin arte. Bueno, pizza egina dago, eta orduan aterako dugu.